Atzera begiratuta gauzak desberdin ikusten dira. Bide amaieran nagon hontan, irriak eta pozak elkartu egiten dira. Hau da nire bizitza. Historia guzti hau, Reimsen hasten da, 1651 urtean. Frantziako herri hontan jaio nintzen ni. Hor ikusi ez dutena, nere ama da, eta horiek nere anai arrebak. Reimseko familia aberats batean jaio ginen, eta zoriontsu ginen bertan. Txikitatik nere gurasoek kristau heziketa eman zidaten, eta nik apaiz izan nahi nuen. Horrela izan zen, eta 11 urtekin apaiz eskolan sartu nintzen. Garai politak izan ziren hoiek. Handik urte batzutara ordea, berri lazgarri bat izan nuen. Lehenik nere ama, eta handik urte betera nere aita hil egin ziren. Eta anai handiena izan da, nere anai arreben ardura neuk hartu behar izan nuen. Egun batean, ordea, nere bizitza aldatuko zuen zerbait gertatu zen. Adrian Niel izeneko gizon bat agertu zen nire etxean. Adrian, Frantzia osotik ibiltzen zen, haur behartsuenentzat eskolak irekitzen, eta nire laguntza eskatzera etorri zen. Nik noski laguntzea onartu nuen. Eskolak bizitatzen nituen bakoitzean ordea, ez zitzaidan ikusten nuena gustatzen. Eta irakasle eta maisu hoiei laguntzea erabaki nuen. Horrela, lasaieko anaiak sortu nituen. Nire aberastasun guztiak alde batera utzi, eta eginkizun honetara bideratu nuen nire bizitza. Horrela, toki desberdinetan, eskolak sortzen hasi ginen. Garai zoriontsuak izan ziren hoiek. Dena dela, bide hontan, dana ez da poza izan. Epaiketak, haserreak, heriotzak. Ez da bide erreza izan, eta askotan alde batera uztea pentsatu izan den. Hala ere, txikitatik izan dudan fedeak lagundu egin dit, bidean aurrera jarraitzen. Eta orain, bidearen amaieran nagola, guzti honek zentzua izan duela ikusten dut.
behartsuenak laguntzen eman nuen bizitza, eta horrela jarraitzen dute gaur egun ere nire eskola askok. Zuek ere, nire lanarekin aurrera jarraituko duzuela sinistua nago. Hortaz, mila esker eta ondo pasa jai hauetan.